Semen homes sextuples. Nola, ama? Set hom sextuples. Por sorpresa, jakinak gainin duta, no? Lizala por sorpresa. Ja, bino enteratu zian. Bali. Bino guan badaki, bino enteratu zenian, por sorpresa izango zen. Claro. Zema dituzte? Deko 3 ume txikiz eta deko 6 tripabarrun sartunde. Ai, ama zelako kamada. 9. 9 ume eta 11. Osa, autobus bat, erosi berrezuk numaita juteko. Ta dirua? Ze barbaridad. Ni bat malakekin bakarriken da zora bite naiz. Así que imagina uxe irekin, Nola berdintzen dituzu? Ez dozu. Pulserita bat O pultserita bat, o zea bat, zeo ze. Oman juk, Xabat, Xabi, Xairu. Xamar. Bi urtera arte diedanak Hori? maitia. Osea, baina, eta bi urtera arte igual etzain beste, baina orai? No, diedanak maitia. Gero ja, izena jateko Hau nor St. George edo Zak? Atxeari semiaren espiritu zatu zenien, jangoiko ezeume. qué caos. Qué caos, chiquito, bai. Bat lo dau, Uste dut, itxi hortan, bola bati ere zutera lo asko egingo. Uste bat egingo. Gabez bintzat. Ez gauez, ez egunez. Zerrez. Ai la óspera. Zoramena. Bueno, eta bat negarrez azema da beste denak. Claro. En sinfonía. Ai, ama. Ai, horror. Sei biberoi. Gero aldauen bizuz, dutxauen bizuz, jantzin bizuz, lotatuen bizuz. Baina 6 dia, bat negarrez azte bat danak aziko ya. Baina eskorin behar dezu gaina 2 orduro. Hori da. Hori ba. Nisua esagotata egona zer, ez que seias. Hoi dirutza, pardeletan. Porque pardelako zo gara estie, eta hoientzat behar die... Guain, ere entzi hori mierda gaiatuko zaie. Behatzi launen arte... Launtzak ematen lima jugume, bota? Bai, alare haule.